Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Arratsaldeon eta ongi etorri beste behin, naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten den Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokoen inguruko gaurkotasuna eta albisteak izango ditugu hemen, eta, bueno, 3. urtearekin hasten ga, 3. denboraldia, 3. sasoia, eta, bueno, denboraldi honi hasiera emateko aldaketa txikitxo bat aipatu behar da. Gaurko zuzenekoa asteartean izango da, hala ere guk betiko lez ostegunetan egiten jarraituko dugu saioa, baina, bueno, holako excepzioak egongo dira. Eta Twitchen emitituko dugu, zuzenean, bideo eta guzti, baina nola ez, naiz irratiko FM bidez eskainiko dugu saioa, eta ordutegiak aldatzen die. Ordutegi berria, astearte gauean, 12:00 aurrera izango da. Eta bertan entzunal izango duzu gure saioa, Twitchen ez baldin baduzu ikusi edo berriz entzuteko FM bidez. Bideoa ere, beranduago ikusteko aukera izango duzue, eta besterik barik, ni ikuste dut badakigula zertara etorri gan, Aritz Odriozola eta Lander Unzueta nerekin dare. Haupa, arratsaldeon. Haupa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ni Damian naiz, eta hasiko gara tema potentiekin gaur. Bai. Albiste. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bota Lander. Bueno, 3. denboraldize hasteko ez, aurkezpen garrantzitsue eduki dugu gaur arratsaldean. Oin ordu pare bat Nintendok bere azken direct zuzenekoa egin dugu ez. Eta bueno, hainbat berri espero genduzan, batzuk bete dire ikusi duguz, beste batzuk ez. Baina, bueno, guazen horan harin repasetan, ze egiz izan joku piloa erakutsi dabez Nintendokoak. Garrantzitsuena, denok espero gendune, The Legend of Zelda barrize izen da, azkenien, ja etxagu deitzuko Breath of the Wild 2 edo ez, jarraipena esolakorik, izenburu dekogu, Tears of the Kingdom deitzuko da, eta argitaratze data be bai. 2023 atxeratu zen, hori jakin gendun oingo urte hasikeran. Baina, bueno, ja badeko egune, eta maiatzak 12 estreneko da, Switchen esklusiboki. Ja, ez da Wii U-ko ezer izango ez. Argi dau Breath of the Wilden oinarraz ekartzen duzula, bai grafiko aldetik, bai atal grafiko aldetik, baina bai gero mekanikak eta mundu ez, historizen jarraipen izango da. Baina lan da behingoan zerure jungo dara, Hyrule erresumako zerure, bertan olako irla batzuk egongo dire ez, egaz, eta, bueno, Link hortik jungo da, abilezi barrizekaz. Egiz izan, gaur erakutsi daben trailerra oso laburra izen da, oso motza izen da. Eta azken izen dugu askorik ikusi, besterik barik oinartien ikusi dugune agertzen izen da, ez? Link botele ezberdinek erabiltzen, eta batez be zerutik lurrera jauzi etzen, ez? Baina, bueno, oso itxurona deko, da azken batien tanok espero gendun hori izan, dati baiiztatxia. Orduan horregaz amaitxu dabe aurkezpena, gorko aurkezpena, eta nahiko, ez, nota positibo edo baikor batien egiz izan. Zuek ikusi duzu, trailerra, ez dakitz, Aritz, Damian, aukerarik izan duzuen? Ez, justu irratsaioa grabatzen egiana, baina denbora gutxiago lehenagotik izan da, justu etxera iritsi irratsaioa prestatu, eta bueno. Egiz izan hori, ez duzu askorik altu, ez? Badin etxu, dizen da minutu terdiko trailer bat, eta horren erdize irudi olako, ez? Kondaira moduko irudizik izan dire, joku erakutsi barik. Eta pixat ikusita hauzkauna gaurreko Nintendo Directetan, ez? Hori da, bai, ez da behar. Zer berririk ez da. Ezer nabarmentzikorik ez da behar. Idea da berdina, ez? Eta niri pentsate gustatzen jaten, eta honbe gustatzen jat. Da, falta esan dimentsioa, igual, baseguan, ez? Planiatzean gauza horita, baina falta esan dimentsioa gehitxu dabe, netzat brutala izango da, eta estetikamente oso politxa da. Dauken baliabideekin egiten daben lan hori, ez? Zelda bat, Breath of the Wild izan dan bezala, itxura hona hartzen dutzat. Jostagarria izango da, eta nik uste dut beste hortariko goti bat izango dala.
Bai, ziurrenik bai. Hori egize da, ezta? Nik uste danok espero gendule aurreko jokuen, ja amaieran edo DLC-ren baten behintzet, zerutik ibiltzeko aukera hori emoti, ez? Baina gure, ikusten da Nintendokoak gorden biela, ziurrenik pentsetan, ez? Jarraipenien hori izango zala ardaz nagusiz edo berritasune, orduen, bueno, behintzet aukeri eukiko dugu. Ia, trailerren ikusi da olako burdinezko txori baten gainen da bila Link, ez dugu moten askori kontrole halko danik, baina suposatzeot, amaieran antza bai emango duzkuela, igual, olako jantziren bat edo abileziren batez egazeitzeko benetan. Ez dakitena dan, gero, teknikoki edo jokuaren potentzia aldetik, ez Wii U-tik ja irtetziak exigiduko dutzen gehiago, Switchari, ez dakitan, igual grafikoki berdin mantenduz, baina airean kontu hori eukitza, horrek exigentzia gehiago Dana jango baden, edo... ja. Bai, Ez dakitze dena da, dana izango badan momentuen, ez? Nik uste zeru tipota den danien, olako transizio moduko dagoela. Ez dakitze dana izango bazan hori, denbora realien edo tartetxuren bat egongo badan kargetako. Zuk esatozu goian ero behian, ez? Hori da, hori da. Arpentsatu behar dugu, esan, Lander. Eurrekoan mundu osoa momentu berin kargeta zan, zu azkar junarren, ez da, Switchek arrazako kitzen bazen horren mulatzaietan da ikusten da askotan zelan pop-pop pareitzen da, ez da. Baina hengoan, bastakitz, aukeri ukiko da ben hori, Wii U alboratute, potentzia dena erabiltzeko eta hori dena hitzeko, baina ez dakitz. Eta ero pentsatu behar dugu baita ere, Switcharen bizitza utiletik ja bukaera aldera gaudela, eta jolasak ere beste optimizazio bat izango dutela, garaia hartan ateratzena, baina, Breath of the Wild izango zen, Switcharen lehenengo jolasetako... Lehenengo jokue, bai. Orduan, ez da berdina konsola batean bizitzaren hasieran ateratzen den jolasa eta bukarakoak eukitzen duen ahalmen teknikoa. Baina, bueno, nik uste tamen zaila izango dutela aurreko jolasetik dauden espektatiba betetzea. Ze langa oso goian utzi zuten, eta nik uste ez langa hortara ziristea ja jende askok frakasotzat hartuko gula, que ez dana hala, ze oso zaila da olako jolas bat egitea. Eta pixkat, aino honarez bada jolas oso ona izango da, zeurazki. Nik uste langara iritsiko diela, gertatzen dana da gure espektatibak, ez? Ero jokalarien espektatiba ia igual hortik gora darela, zerbait berria nahi baldin gora do beste batzuk, ez? Bai, zerbait berria nahi baldin badozu eta esposu lortzen, ez? Baina, ni bentsat, uste dut, gutxienez esperota Breath of the Wild izan dana, eta bentsat historia fresko batekin eta ja horrekin bakarrik funtzionatu beharko leuke. Nik uste konsolak salduko ditzuela onjokan honek. Gainera esan dute, ez dakit, seguru, irakorren nun, ziegak pixkat orain Zelda klasikoetarago gehiago indutela, puzleak eta... Hau, seguro horri buruz berbarikin badaben, baina nik espero dut baietz, holan izeti, templuek eta ziegak eta hori ez, aurreko jokuetakoan moduko izeti ez, Breath of the Wilden egize da... Simpliek ziren, idea politxe zen, baina harin batien pasan zen, laburrek ziren, gero horre beste probak egote ziren ez, santutegi zenak, ondo gote zirela bai, baina ziren momentuko gauzek. Idea hona da, eta baina lan dabe faltan botet dut ez, aurreko jokutako protagonista zirenak azken batien. Zeldan beti zen dire, ziegak eta templuek. Hori da jokuen ardatza, da mekanika nagusizik bertan emoten dire, hori faltan botet den eban. Bueno, banabilea jakin deizuen sentitzen gure irratsaioakin sentitzen dutena, dela ben joateko gogoa, joateko jolastera Zeldan. Azten gaitze egiten joko bat iguruz, eta esaten, jolastu jo fijo ontara. Hori da bestirik sentierazti bihatzen dugunez. Ni bentsat hori itzen doz. Hori da. Bane baduzu neurrengo dugu, gaurko orkezpenien gauza pilo erakutsi da bez. Lehenengo eta behin Fire Emblem barrizegaz hasi da orkezpena, Engage ditxuko da. Nahiko itxura klasikoa deko, protagonisti jate guzti gapez, solako jo bi koloretako ule zoroa deko, baina bentxete hori, jogarretasun aldetik nahiko klasikoa eta desenti emoten dugu. Berritxasun nagusiz emoten dugu izango dela aurreko jokutako protagonistak, olako inboketako edo erastun bet lortuko duzule, orduan Marth eta Roy da honetan ikusko dugu zela emoten dugu. Nahiko itxura politxeko, egiz izan Fire Emblem betia saga bat, injerpila dekona, baina askotan erdi astute geratzen dana, ez? Eta penia da, eureko joku adibidez, Three Houses oso ona da, Switcheko jokurik onetarikoa izango da. Horru nila maila barrin lortzen badaben honegaz.
Dati dakigu honena, Engagena, 2023ko urtarriaren 20 estreneko da, zelan ez, bakarrik Switcherako. Gero, hortaz aparte, Octopath Traveler 2 iragarri dabe, izango dela jarraipena ez, Square Enixen JRPG honena, nahiko politxe, ikusi dana gaitxik, hori ez da bidimentzinoko olako sprite politxe, gero mundue irudimentzinotako antzekoa izango da. Orduen, eurreko jokuen igual hartzurik handizena historizioa izan da, hemen emoten dabe oinoko keusak izaten sakonduko dizela, beste girotxe bat eukiko deu. Eta egiz izan, nahiko itxuruan Square Enixen jokueke. Otsaiako 24 estreneko dela dakigu. Eta horregaz batera, iragarri dabez, Nintendo 64ko joku gehiago. Igual esken duzuna aipatuko berez, baina gaurkoak merezi du aipatziek, segun, asko iragarri dabez. Alde batetik ikoguz Pilot Wings Mario Party bat eta bi, honek urtengo dizela 2022 ez da bez zehaztu egunik. Eta gero, 2023ko Mario Party 3, Pokemon Stadium bat eta bi, 180 snowboardin mitikoa snowboardiko joku ez, eta Excite Bike bai, 64, da garatzaile barrinena dela. Eta horretaz aparte, ezusteko moduen bukatzeko, Gisbonen GoldenEye mitikoa iragarri dabe, bueltan da. Rarena da, izetez gaur egun Microsoftena dela, baina, bueno, Switcheko bertzinokiko deu, baina baita Xbox Game Passerako bai. Iragarri da benez, Rare Replay hau bildumi erosi binak bere egunien, ja denporatxo dekola, doan jasoko dabe GoldenEyeen bertzino hau. Antzadanez, multijokalarize bakarrik Switchien egongo da, edo horren online bertzinoa, oineko gauzasko dauz zehazteko, baina, bueno, mundu guztitzek esperoan. Ez dakitzetena da, izango da, bermasteraz ezinoa oin urte bat, jukor eskutzeta aukibiena, alda jolastua da deskarge, baina ez bien argitaratu ofizialki. Ez da horretan oinarrituko da dizen, edo joku originala izango bazan, ez dakit, ikusteko da hori dena, baina, bueno, salik asko postu diro negaz. Jolas hauek emulatuta izaten dira, ez? Hau da, remasterizatu. Bai, normalin, bai, GoldenEyena hor dauz alantzia, Bueno, bai. ia izango dan 64ko bardine, edo bertxino barrize. Ze Rare Replay egaz bai enbizan, hori, ez da, remasterizazio modukoak ziren, hori, belizmena egon, eta holako aldaketak ez da. Orduen, ia. Eta hau onlinea dutenai debaldeo ematen die, o... Hau da, ordendu bida beste arpidetza maile, dala Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack. Hau da, apurro gehiago ordein dute, bai, Nintendo geusek, hori ez da arpidetza normala, hor sartzen dire NESeko eta Super Nintendoko jokuek, baina gero gure zuzen Nintendo 64koak eta Sega Mega Drivekoak, hau beste Expansion Pack arpidetza. Emoten dau detergente marka bat. Bai, parre horretik izena izuarri. Expansion Plus Pack Power. Bai. Izan da, bai. Bai, GoldenEye aipatzekoa daukala oso historia interesgarria garapenian, Nola etxe ben sartu behar multijokalaria zera batian, eta gero izan zen onena, eta nola egin zeben, eta hori. Igual egunen batian monografiko baterako be, emongo leuke. Bai, zalantzari barik. Bueno, garratxingo garin baten, Pikmin bueltan dabe bai, lehengo lako boi gortarako joku beterako dabe, ez tekona oso itxuro honaz, esango dugu, Pokemon Goen estilokoa. Baina horren ostien, Shigeru Miyamoto agertu da Pikmin laua orkesten, gauzak itxi erakutsi dabez, trailertxu oso labur bet eta irudi bet, baina, bueno, 2023ko estreneko da Switchien, orduen, azkenien, buelteko da Pikmin sagia, oso ondo dauela, eta egiz izan askotan astute geratzen da, GameCubeen jaizo zan frankitzia hau, ezta. Eurrengo dugu, Resident Evil piloa duko dire Switchera, baina odei bidezko bertxinak izango dire, cloud version, izango dire Resident Evil 2 eta 3 remakeek, 7. eta 8. Village, honedanak laster helduko dire printzipioz, orduen, bueno, aukera politxe da Switchin honetara jolasteko, baina betiko ez. Streaming bidez doaz, orduen, ondo ibiliko dan edo ez, ja hori bakoetxean konexioan arabera doaz, internetan arabera. Kirby agertu da, Kirby gaztopera da bizazken aldizen, ez dakitze da bizen horren beste joku harten, baina Return to Dreamland Deluxe remake ikusi dugu, betiko jokagarritasun ekiko dugu, ez da izango Forgotten Worlden moduko irudimentzinoko jokagarritasun hori, bidimentzietan izango da, baina estetika eraberritu gaz ez. Lau jokalariek jolastu halko dabez, barritasun ekiko deuz, remake izan arren gauza desberdin nahiko txuko dozela moten deuz, eta otsailaren 24 estreneko da. Da, bueno, hori zindagitzi gora bera, joku gehiago erakutsi dabez, baina nagusizek ez, batez be Nintendon joku ekitzen dizenak. Esan behar dugu, beste goza pare bat espero gantuzela, da ez dugu ikusi, alde batetik Metroid Primeen remasterra barik gelitzu gara,
arraroa da, azaroan 20 urte beteko deuz jokuek, eta aspaldidanik ez, segon dirizu rumurruek remaster honena, baina momentuz ezebez. Eta Zelda barri haue ikusi dugun arren, oineko Wind Waker eta Twilight Princess HD horren Switcheko bertxinean faltan gauz, Wii Urako kaleratu ziren, eta Nintendo kastute dekoz, edo rekanbaran gorrota dekoz, ez dakigu oso ondo, baina, bueno, ia noiz ataraten da bezen, ze merezi da be, remaster honak dire, eta penagoa da, ez, horrek gorreta gelditzia. Presarik izan behar du Nintendo, ikusita Sony jolasikia ez daukala, eta Xbox... Igual ez, baina bai badak izan Zelda hau atzeratu indabela, Tears of the Kingdom, orduen nik uste nahiko momentua proposa zala, solako bildu matxu betatoteko, edo... Ez dakit. Behaiek, marketing eta departamento gondo jakingo duzat egiten nahi. Hori zamentari parik. Eta, bueno, Nintendo apurut alboratu ingo dugu, baina esan behar dugu gaur gabaz beste aurkezpen badauela. 12etan Sony PlayStation State of Play barrezi eukiko dugu. 10 joku erakutsiko da bezala aurreratu dabe, 20 minutzuko iraupen eukiko dugu. Eta, bueno, gehizenak japoniarrak izango dire. Zakigu egiz izan zer nolakoak izango dizen ez, baina bai PlayStation 5, 4 eta VR2 beta horreko antzako jokuek izango dizela. Bueno, Sonic eman dezaken albizteik honena gaur egintzean da, estoka bueltan da. PlayStation 5 erostea. Eta presioa bajatu. Bueno, ez que presio bajatu gabera ez dago estokik. Ridikulo. Lotxagarri zean da bena, precisoa egotiena. Bai. Oso txarto hori. Nik ulertze dute, arazo dekizela ez, ekoizteko kontsolak eta hori dena, baina azke prezio ez duzu egoten, joe. Ja. Genti, soratu biherrien kontsola lortzeko, da oinoko hori ez da. Eta bereziki ez tozunean etekin lortuko ez dagoelako. Ero ez dakit, ez que saltzen dozuen, ez que ez dakit zindan estrategia, baina bueno. Baina, bueno, handabe hori ez da, biojoku zaletan hartien, tan partetik erantzun bardinen jaso da bela uste dut. Ez dakit zertan eragingo da ben, baina, bueno, ikusteko da bia. Bueno, pasatuko beha alako urte betetze batekin, aurten egiten ditu Ubisoften Assassin's Creed frankiziak 15 urte, Altair bere garaian ateratako protagonistaren, bueno, ja Altair ez da, baina, bueno, 15 urte indituela aprobetxatuz, hainbat jolas aurkeztu ditu, urrengo kapitula izango dana, Assassin's Creed Mirage izango da, 2008an estrenatuko dana, eta, bueno, lehenengo trailer sinematikoa eskaini digute, Bagdaden kokatuko da, Basim izeneko protagonistarekin. Hau, bueno, Valhallan agertzen dala Lander. Bai, hori da. Hau izango da antzadanez, oinoko sarra, bueno, bera Basim gazti hau izango da, purbete asasinoan ez, bidiek esten egongo dala edo amoten deu. Baina bai, Valhallako pertsona izen oinartuko dala. Ez da pixkat epoka oso ezberdinan nahaztea, agian? Bueno, ez da ze urtetan kogatuko dan Bagdaden. Pentsatzet imperio persan baina inguruan. Baietz. Baina, bueno, ez da gita. Bideo jokoa dira, edo zer gauza izala izke. Eta, bueno, pixkat aurreko Assassin's Creedetan Odyssey, Origins eta hauek, eta Valhalla berak ere, RPG ikutu horiek izan dituztenak, arma ezberdinak, eta horiek kendu ingo dituzte, Assassin's Creed tipikora itzuliko dira Mirage honekin. Baina, bueno, RPG estilo haure gustatu zaiena, laseon daitezke, ze anuntziatu dute baita ere Assassin's Creed izena momentuz ez, baina Codename Red jarri diotena. Japonian girotuko dana, jendeak aspalditik eskatzen zuen gauza bat, Assassin's Creed Japonian. Bai. Lehenengo jokuti praktikamente. Eta, bueno, honek bai, RPG-ko, orain arte etorri dian azken urteetako RPG horiek hori izango du, mekanika horiek izango ditu. Eta ero, baitare anuntziatu dute Codename Hexe, baina informazio horik ez dute eman gehiago, zer izango dan. Eta beste bat ere anuntziatu dute Codename Jade, Txinan girotutakoa izango dana, eta, bueno, Jade esan dut, baina Jade izangoa. Eta mugikorretarako jolas bat izango da.
mugikorretarako egunera gaiago ikusten egia olako frankizia handiak ateratzen ari dela, ze merkatua da beti parra egiten du mugikorra tia. Asko zabalagoa da. Bai, batez ere Txina. Diru batzuk Justo emate joku dituzte, exageratua da. Bai. Beira, Diablo atera Egia da, Ba, Battlefield ateratzen dituzte, Assassin's Creed, egia da, Asian eta zutrenetan eta baldin basoia, mundu guztia dago jolasten mobilak. Bai. Exageragoa, benetan. Bueno, berda, gugura hemen be, Eta- zorron junbarik, bez? Hemen kaletik basa zen, umiek be mugikorra gaza biztopera. Hemen normalian umiak gurasuen mobilakin, eta bestela nausixak be askotan, ez? Olako Candy Crush zietik hasi eta hortik gora nahi duzan guztia. Bai, eta gero da, azken finean, bideo konsola eta PC bat ez dauka mundu guztiak, baina mugikorraiak mundu guztia dauka, orduan, ja aprobetxatzezu plataformat izatea ja oso edatua da ona, eta milioika erabiltzaile dauzkanak. Orduan. Eta gero gainera jolasen normalean debaldeo izaten dira, opresen merkea, gero mikropagoak zertze dituzte, eta hortik kristo negozia ateratzen dute. Baina... nik ez dugu zurek izango, niri Genshin Impact egunetan emongo gaztien, esagongo nintzen... Bai, eta nire, bai. Engantzeta, Genshin Impact, Fortnite, osea... Bai. Gaur egungo aukera eta debalde. Mobilerako Green Valor. Oso ondo dago. Ez dizona. Dago mobilerako eta baita beste plataforma batzun dako. Green Valor. Oso entretenigarria, da simplea, da oso ondo. Plataformeoa da. Bideko plataformaz bat, vale. oso txukuna. Eta, bueno, baita be aprotxatuz tiroi hau, 15 urte titula, Netflixerako telesail bat aurkeztuko dute, gero kontzertuak ere bai, podcastak, eta, bueno, beste mila gauza, pelikula baina inguruan. Ez dakize pentsatu jatzen pelikula, baina... Ez nun ikusti eta entzununatik ez de pentsatzen ikustea. Flojo xamar, bai. Eta gero, aipamen badao, Mirasek edizio berezi merkea izango. Landeragoa azalduko iguzu, zer dan? Bai, azken batean egon gara apurut komentetan beste edizio berezi batzun inguruen, ez? Batez be Xenoblade Chronicles 3 estrena dela bideojokurik gaparik, ez? Gehiago dela hori, arte liburue eta bestelako plus batzuk. Eta egiz izan, kurioso da, horren inguruen sortuan polemikin inguruen, hostien, etortxie Ubisoft eta tatie edizio berezi bat merketsue, nahiko potenti ganera, segu zapillo dekoz, hori, ez da, kasa berezize, basimen figurie, Prince of Persian oinartutako baulako eskin edo azal batzuk, mapie, guzapillo dekaz, ez? Da egiz izan, ez da gizien balizan, egun da gitxi uste dut balizio da bezala, olako prezizora Ubisoft etortxie da zati ala, eutxi, nahiko, posik egoteko moduko da. Eta bitxartien dago Nintendo bere edizio berezi kutrik kaskarrakaz, joku barik estrenetan, ez? Osa, esango dut. Ia nok agintzen daben gaur egun zentzu honetan, ez? Arraro baitzeaten niri bentzet. Bai, nik uste merez Nintendoko jugadia izan zala pixkat traketza. Osa, nire uste izan zan gehiago. Ez dugu etaratzen jokua denboraz. Daukogu haue koleksionista edizio ja etaratzeko. Ingo duguna saldu, pixkan merketxu hori pingi, eta gero ja jendeak erosiko dago jokua. Eta karo, digitalian sartzen basoen jokua, jende horrek ero etzeban erosiko. Baina, ze puntutaraino ez, da hori arte liburu bat, eta edo da koleksionista edizio bat. Bueno, alare, zeana, edizio koleksionistan, gomendatzi zuet ikusten YouTubean, ez da, Fallout 4 o 36an edizio koleksionistanekin montatu izan zana. Bueno, merezi bideoa dago ingeles ez da, baina ikustea. Laburpena, sinozia. Bueno, zea intzioten, agintzen zuten nukakolako boteia. Coca-Cola zan, o ginebra, o uiskia, olako zerbaitekin. Eta agintzen zuten alako kristalezkoa ataztea, plastikozko mierda baza, ginebra o barrukoa, ez zote zion kadukatuta, berandu iritsi zian, motxilak ere larruzkoa ikusten zian, gero plastiko mierda zan, berandu, bueno, desastre bat. Osea, estafa bat izan zen, literalki estafa bat. Joko moduen orduan ez da ditu da, bera. Bai, antzera. Jendia oso potxik omendabil, Bai, nik uste nahi ja...
Ez, izautzen da jendia da bilela tope, Ah. eta kriston jokua esaten da. Eta 76an? hilabetero. Bai, lo pasake hori, itxuran ese buelta bat emondotze, increíble, hasierako kontu horretatik oso urrin. Zea bat markatut, ez? No Man's Sky bat. No, eske, bai. Hola, xe. Bueno, ondo hori bete jabitzi, ez? Bai. Sánchez-ko Bai. alegin hori indabela, ondo. Bai. Niko nuke jakitzea Steamen ze estadistika daraban. Ikusko salto baten, gure Bai, hori ni baduzu segi komentatzen da. A ber, hor graziosua izan hori zen, begiratu. jolas atera zenean, eta zerbitzaren ustez, ez da, aldi berean 4 bomba nuklearrero botatzen mazinu zen, zerbitzaria erori zentzan, mundu guztia kalera botatzen zuen. Eta jendia zeitze zaban. Bai, jendia bota egiten zuen. Orduan zu bazabiltzen partean, derrepente kalera zoazen, da ze pasatua ba. Gerra Mapan zibila bestaldean- egon zan, bai. Egon zan gerra zibil bat, premium ordaintzen zegenen, eta merkien ordaintzen zegenen artean. Eta itxura denez, zeukenak premium elementuak, ba, eizatu itxe zituen praktikamente. Eta kisto movidak euki zituen. Osa, beretan sozialki be bai, oso irekitala gazeben, interakzio hori, roleo hori, eta nahiko gaizki Juan Jakoen hasieran batez be. Ba, bueno, antzadanez, azken hilabetien 12.000 jokalari batu dire aldi berien momentu baten. Adibidez, azken 24 orduetan, ize 8.000 jokalari. Orduan, bueno, ez dira asko bez, baina badau komunidade etxu bintzet. Bai, Bai. ez da ingutxi, ez? Olako Ez, joku ez, baterako, ez. eta gainera eukizeban famiakin eta Bai, hasiera. hori egitzea, bai. Bai, Gutxoagoa badaude, eta tripleak dianak. bale, ba, nahi baduzu aurrera ingo dugu. Bai, Porque udaia amaitzen danez, ez da emoten, baina amaitzen dabil. Igual hau emititzen danean ja egongo ga euritxan, blai eta fresko, Segururik. baina, bueno, momentu honetan ez, iraiak 13 gare kriston berua pasatzen, eta azkenean bideojokoen nazioarteko asoka handiak ikusi izan ditugu. Eiru faltzua, ez, landerrek esaten den bezala, eta Europako Gamescoman ondoren, ba, Tokyo Game Show asoka abiatuko da etzi, izango da iraianen 15-tik 18-ra, eta bertan Xboxek egingo da aurkezpen berezi bat. Iraiak 15, Euskal Herriko 11etan, ondo puntuota, ze, karo, kontutan izan diela 7 o 9 orduko diferentzia. Behatzi ordu, ez? Behatzi uste dela. Behatzi. Eta gero, bueno, batez ere, estudio eta enpresa japoniarrak parte hartuko dabe. Capcom, Konami, Koei, Square, Sega, Atlus, Bandai, ez? Level Bost, ez toz ezagutzen, baina hori be bai. Bai, horre, ikitoien beste puntu txitu ukiot, Nintendo da PlayStationek ez da bila zer iragarri, baina, bueno, atxetiko dan aldatu dalez, ba... Ja, ez dakiten adan, eran nahiko daben, erenai garrantzi gehiago emon, eta horrez parte hartu, edo zeosekin parte hartuko daben egotia arren, ez? Printzipioz ez, da arraroa da, ez? Xbox bera juti tokira arte, eta tokiraino, eta gero Nintendo da Sony ez, ba, izan testetxu da. Eta gaina Microsoften merkaturik ez daukanean, Japonen. Osea, realitatea hori. Urde daroa, ez, eukin gurien, eta garatzaile japonerak erosten, da JRPG-etan, ez, investitzen, baina, bueno, ez dugu komentatu, eta da pixkat osartzen datan jendetik, baina Steam Deckaren maskota bat egin dabe, batez ere, Japonia eta merkatu asiatikora begira. Korea, Japonia eta merkatu asiatikora begira, ez? Azkenian, hans gehienak Steam zer dan ere ez dakite, ez da berabiltzen, ordenagailuan ez da jokutara jolasten normalian, gehien adie kontsolak eta Steamek, batez ere Steam Decka saltzeko, dabil kriston kanpaina egiten, atera da liburu bat, Steamen inguruan eta Steam Deckaren inguruan, ba, esplikatzen ditu gauza oinarrizkoenak, nola erosi, zer dan, nolako gauzak, eta dana dago bideratuta Asiako merkatuan saltzeko. Eta hori egin dabe, maskota berriza, Steam Deckana dala Steam Deck bat, kimono edo gi batekin, eta buruan hola balbulatxo bat. Izango esan bezala funko bat edo olako gauza bat. Eta, bueno, hori kuriosia desela, ez? Justo komentatu dozu, ez? Merkatu Japoniarrian Xbox ez dagoela, ba, itxuranez, PC munduan eta horrelako jokuekin, eta batez eroin konsola portatilak eta kontu honekin, ba, bada objektibo bat,
holako enpresa hundientzat, Valve, Bai, Tokyo Game Showen bertan Steam egongo da antzadan, ez? Steam deka behintzat, bere txokotxu egingo dabela, bere standa eukiko dabela, esan dabe. Orduan, Steamen helburua da, Asia. Bai. Ikusten dutela, argitaratu bien. orain ikusten dutela Bandai Namco hor dagoela, amaostean, eta gogoratu naiz Bandai Namco, ni Bandai Namco bat lotzen dut From Softwareekin, Dark Souls eta hauekin. Dark Souls azkenean erosi du zati batzeak? Tencentek? Piskat, asiarrak inailean ez? Bai, Frome eta, erosi bien Tencentek eta PlayStationek, Sonic. Bale, PlayStationenak hainbeste bildur ez ditu ematen, Tencentek pixa bildurra emateit. Bai, ondino landa enpresa burue, Kadokawa edo lako enpresaren bat, hori da berez Javier Fromena, eta oinoko gaur egun beradeko ze akzinoan gehiengoa. Horren printzipioz bardin jarraitzen da. Bala. Bale, pixkat, izte aldera, eta ikusiko duzu, idazten baldin baduzu buskadore batean Steam Deck Booklet, ikusiko duzu, nola dagoen liburutxoa, PDF-en, 27 herrialdekoa, eta ipintzen da Japon, Korea, Ego Korea, Taiwan eta Hong Kong. Eta dana dago jota konsolero, telebistan, estetikoki itxura aldaketak, mando bereziak, ez da gertzen ordenagailu bat, eta badana hori, prestatuta han saltzeko, ez? Eta hori da esaten dutzuena, nahi baduzue biztazo bajo, nahiko txulua da. Liburu beraz ondo dauz, eganera Steam Deckan hori garapen prozesu eda saltzen dabe, da hori helburu da zen buruen eta holan, eta oso ondo dau. Kurioso da Txina sartzea, ze Txina PC da. Beste zer ez da. Bueno, konsolak badaude, baina Txinan agintzen duna PC da. Steamek berak... Bai, Steam ez daukate ustet ofizialki, hori da. Baina moldatzen diala ibiltzeko Steamen. Ose izango da, O aparte egitea, edo... VPN-etik ustet ibiltzen diala. YouTubeen ere ala ibiltzen dira. Igual, gobernuak, bueno, ez dakit hola da, hori aritzuk esaten duzun agaitik, gobernuak blokeatzen daren gauza baldin bada, igual horti doi astiruak, ez? Bai, horti dijoa, gobernuak blokeatzen ditu. Bueno, horrela ite dituzte, saltoa. Horrengo albiztera pasatzen gea? Bai, gogoa daukat. Bueno, ne bildurra emati bixat. Bueno, Cyberpunk 2037 bere lehengo espantzioa, bueno, lehena eta azkena anuntziatu du, izena du Phantom Liberty izango da, espioiak eta gobernuko agentean artean inguruan izango da, Night City barruan. Eta, bueno, 2023ako anuntziatu dute, kasu honetan jolasa ez bezala, soilik izango da generazio berrietako konsoletarako eta PC-erako, ze bakigu aurreko generazioko konsoletan zer gertatu zen jolas honekin. Eta, horrekin batera, 1.6 eguneraketa ja da martxan dago, bertasun batzu dazkarski, adibidez, wardrobe, zure edozein jantziri, estetikoki edozein jantzi da nahi, ezaugarri desberdinak atxikitu lehizketzu, imaginatzet hori ingo zutela, ez geratzeko estadistika honenak ditun jantziak. Danak igual jantzitza. Hori da, danak igual jantzita, ez? Pixkat zeude estilo bat bilatzeko. Oso joko estetikoa da. Eta, Roach Game deitutako arkade jolas bat ere atera dute, baitare arma misio berriak, eta plataforma arteko jarraipen gurutzatua dakartza. Hori zer da, Lander? Cross-save, azken batien, gorde plataforma baten, da gero erabiltzailegaz baldozu jarraitzu beste baten. Vale. Eta, plataforma guztietan izan da 1.6a, baina bat PS lauetak Xbox One-ean, hau da horreko generazioteko kontsoletan ondagonerak handia, ez dakit honek balio izango zien, ez dut oraindik ikusi benchmarkik mejoratzen duen asko. Ez ni bestet ikusi ezer horren inguruen, baina... Nik ustet gauza asko zingo zutela atera, ze PC-en ere oraindik oso gaizki ez dut izango, baina beharko lukena baino gaizki hau dabilki. Bai, zalantari parik. Eta jolako bat, bideojokotan, jolas bat gaizki jaiotzen bada,
errendimenduz da oso zaila, ia esateko ezinezkoa izaten da buelta matea horri. Eta, bueno, joko handizetan, azken batean. Eta etorkizunera begira, ez dakit DLC berri anuntziatutako honekin batera sartuko duten, baina poliziaren adimen artifiziala eraberritzea agindu dute, adibidez autoetatik tiroketak egiteko aukera, hori erraroa gana. Igual hori izan jokuko txarrena, igual, Polizien adimen artifiziala. Bai. Bueno, adimen artifiziala eta orokorrean. Ja, baina poliziena esan oso evidentia esan, ez que ez dakit. Bai, ondoan agartzi ziren. Beti esan duguna, ez? Zua sinematika bat ikusten, ezin zinua lain esebe, eta onduan polizia denbora guztian, arriba las manos, ez dakit, eta tipua apuntatzen zuri, eta zu, beste tipo batekin kotxean berbetan. Esatu zabera, mesedes. Eta, bueno, gero, nik uste hau pixka datorrela azkenengo jolasakin zer ikusi dauka, baina ez da jolasa, League of Legendsek Arcaneekin izan zuen exitoa handia ikusita, Cyberpunk ere animatu da, animazio, Netflixerako animazio serie bat egitera, Cyberpunk Edge Runners animea izana du, gaur bertan estrenatzen da, bueno, serie da o pelikula da? Geure da, etxo guztiot, ez telesaia da izetez, Telesaia. Ulertzen dut saiakera hori egitea, ze, bueno, League of Legendsena zoramen absolutua izan da, Arcane, eukidun exitua eta pentsatzen diruara erabiziko zula, Netflixek. Netflixek ere bai, baina bat ipatzeak, Tencentek. Eta, hauek ere alako anime bat egin dute, behituko, lehenengo seria gutxenez, lehenengo kapitula gutxenez ikusiko, eta ondo da. Txurona deko, ganera Estudio Triggerrek egin dau, Japoniar anime estudio. Oso anime klasikoa da, Arkanea gana, baina. Hori da. Baina, a ber, ez dakit, Cyberpunk berez, historia aldetik, rol joku, oza, maiko rol joku batean ongiaketuta da, orduan, historia aldetik asko emon leike. Eta olako gauza baterako oso ondo funtzionatu leike, ikusiko dugu, a ber, zela enfokatu da den, eta zela dago, baina... Zatik, zeineko asmoa aukidot ikusteko, baina trailerrak oso itxurrona deko, batez be, animazio aldetik, ez? Ze honek triggerrekoak, oso ona dire, gurren lagan eta honedanak eurena dire, nik esate dut, onjokan oso bota valorazio gutxi darela, baina baremo bezala IMDb-en 8,7 badauka. Ikusiko da, ez? Netzaia onjokan lehenengo 3-4 egunak itxoengin biadie, azte dite. Oin ikusi dugu, benetan ikusi gure banak, eta desitan egon dana. Hori da, oso fanatiko. Eta adibidez, preestrenoan beti notak pusten di askoz gehiago. Baina, bueno, ikusiko dugu. 8,7 azteko ez dago gaizki. Izan zenkien txarra, Bai. Así que itxura hona momentuz. Bale, azkenengo albiztera salteko nahi bat zuen, zenaiko potentetxo da. Bueno, udako oporretan, sekulako albiztie jaso genduen, ez, Game Erautzi elkartien. Ze, bueno, azken batien gure helburu nagusi ze euskara eta bideojoku gustartzie da. Eta, bueno, bideojokuen plataforma nagusizetan gure hizkuntzaren presentzia bermatzeko lan haitzen dugu, ez? Eta, bueno, lehen pausoa emotie, lortu dugu. Plataforma handizenak, bideojokuen plataformarik handizenak, Steamek, euskara gehitu dugu, euskari gehitu dugu, bere jokuen fitxetako hizkuntzen zerrendan, ez? Orduen zerra pastetan dana, garatzaile batek, bere jokuren bat, bere obraren bat, euskaraz argitaratu badeu, edo komunidadiek itzuldi badauen, edo tanadalakoa Steamen ofizialki euskaraz jolasteko aukeri badauen, fitxa horretan gure hizkuntzan jolasteko aukeri dauela nabarmendu aldeu, ezta? Adibidez, Superwoden GPn, zartu neskero, bertan fitxan ikusitzezu, zerrenda osoa hizkuntzana, bertan euskeri dau, eta ganera, hori ezta, lokalizazio bakoitza, azpi kategoria desberdinetan banatute hau. Hiru dire zehazki, interfazea, bikoizketa eta azpititulak. Eta, bueno, Superwoden GPn kasuen, bikoiztute dauela bai euskeraz, hau da joku bakarra aldogune entzun euskeraz, ezta? Hirutik egedekoz, bertan fitxan ikusten da moduen. Ez da izen hizkuntza bakarra gaitxu dabena, euskarigaz batera beste 73 hizkuntza gaitxu da beste bideojokuen fitxa hauetara, katalana, galiziera eta balentziera dauz, adibidez, horren artien. Eta, bueno, zoritxarrez oinoko bilatzaileen ez dau
euskerazko joku honek topetako modurik, hau da, zu Steameko bilatzaien sartu neskero, iragazkizetako bat, filtrotako bat, hizkuntzi da. Eta bertan euskera inoiko ez da gartzen. Alan dabe, esan dabe laster albidetuko dabela aukera hau, urrizen batetik aurrera, halko da hain bilaketa hau. Baina agindu dute ja da. Bai, hori da. Hori Urriak bat, printzipioz baietz. Orduan, bueno, egiz izan, gure lana arrasteko kristona izango zen. Egiz da, garatzaileek eurek enbiar dabela, eurek aukeratu behar dabe euskeri dauela, ez da Steamek bakarrek eitzen da benez, ez? Orduan, bueno, batez be joku sarrantzako, igual ikusko dugu ez, garatzaile batzuk eitzen dabela, beste batzuk ez, hortara adibi birko gara. Baina kristona albiztia guretzat, zalantzari parik. Inolaz ere, eta kuriosoa da, hainbatetan eskatutakoa, bueno, beraien kabuz egin dutela esan daiteke, baina azken finean nik uste hizkuntza 73 hauetatik asko gerala hizkuntza gutxituetakoak, presioa pixkanak egin da, azkenen erabaki dutela sartzea. Nik uste behintzat ez dala lan handia jartzea. Ez, segurenik ez. Eta era asko jasoko zituen, da azkenean banamanan erantzun behar joan betxu. Sartu. Igual hori, eta listo. A ber, esaten maio Steam bera itzultzeko euskera, bakit ez dutela ingo, ze... Hori da, ezan abarrendu bierdana da, dauzela jokuen fitxak euskeri aldala jarri bertan, baina Steameko interfazie bera ez dagoela euskeraz. Osa, ez dugu ikusko, bertako menuek eta ez dugu ikusko euskeraz. Ez que lan hori faraonikoa izango litzak, Bai, ez da, azken baten horre ikusi dugu, badeki itxulpenan sistemie, hizkuntza nahiko txutan, baina hizkuntza gutxituk ez dira gartzen horren artean. Azken batien Steam komunidadiek itzultzen dugu antzadan ez, igual, inglesez eta obviamente, klaro dago ezetz ez, baina beste hizkuntza batzutan, bai ibiltzen dira komunidadegaz batera itzulpen lan hori etzen. Eta, bueno, guk gemerantzatik inoz, legin du gara ez, ia euskeri lortzen dugun sartze bertan, uste erantzun dozkuela ez, edo erantzunik emon, untxe motuen ez deko gogoan. Bueno, hau ikusitxe fitxana eta indabela, beste alegintxu bete itxeko modukoa bada kontu, orduen. Ia, atorkizun baten noiz sortea probategaz, ikusten dugun. Ez da benak negarri jotzen, ez dago ez ere lortzen. Hori da. Eta, bueno, hori, euskeri Steamera heldu dela aipatu dugu ez, baina horrek espan balizoko, euskarazko jokurik ez pasan egongo. Eta, bueno, irratzaioan bigarren demoraldizea amaitxu getunetik, kriston zaparradia jaso dugu, joku pilo bat kaleratu dire euskeraz, ez? Orduen errepaso harintxu bete emango dugu. Lehenengo eta behin, itadaki esmaz dekogu, hau PlayStation kontsolatan da PC-erako euskeraz estrenetu zen pasadan urtien, baina ustaila batetik aurrera, Switchen be jolastu aldugu, Bilboko Main Loop Studioak eta ben, beat'em-up honetara. Horretaz aparte, Digipen Euro Bilboko ikaslien joku dekogu, horren bestetan aipatu dugu zenak ja irratzaio honetan. Bi kaleratu dabez, udatikona, Kogarazi eta Begimenaz, honek Steamen jolastu aldire, eta doan, betiko lez, doan kaleratu dabez, orduen, lako joku laburtxu eta nahiko simpatiko eta divertigarrizek probena eba duzu zen, Digipeneko ikasliek enikoak deko zuez. Kode irekiko jokue aipatu behar dugu, zelan ez, honedekien hori ez da, saugarri edo alde positibo bat da komunidadiek edo zelan alda bezala aldatu. Eta, bueno, Josu Igoa saliek, hau ja ezagutzen dugu lez, aurretik beste joku bet euskaratu eban, Pixel Wheels deitzen dan retro lasterketa bideo joku euskaratu deu, PC-erako eta Androiderako. Eta holako, goiko ikuspegi zenitala dekon nahiko Micro Machines eta honen estiloko jokutera jolastu badu zuen, holakoa da, orduen egizizan merezi du probetiek, ze holako partida askar eta divertigarretxuek, ez? YouTubeen ipintzen mozu Pixel Wheels, lehengo bideo agertzen dana, goirea gamera ontxikoa da. Gero klasiko bateaz jarratzen dugu, bai bideojokuen aldetik eta bai euskerazko bideojokuen aldetik, ze, bueno, Ibai Oiangurenek aspaldi itzuli ban Papers, Please, gailu mugikorretara heldu da, Androiden eta iOSen jolastu leke, eta euskeraz heldu da, bai, orduen, badakizu, ez baduzuen probe joku hau, benetan mereziu da bela, asko mereziu dugu, horrek joku benetan maizulan horretariko bada, oin beste plataforma gehizautara heldu da, ez?
PC-gaz eta Android-gaz jarraitzuko dugu, ze Victor Barañano bilbotarrak Gringo Run deitzen dan, jokutsu txiki bete estrene deu, doakoa. Olako, cowboy baten rol hartunde, asmoa izango da besterik barik, alik eta gehien irautie, olako Endless Runner moduko bada, puntu gehien lortute, alik eta gehien irautie saldiganin, hori izango da gure burue. Beste klasiko bat, gure jokuen artien, Super Wooden GP, lehen bertan aipatu dugune. Oinartien PC-erako egonda, Euskal Bikoizkiti edekon joku hau, baina udazkenien kontsola guztizetan alduko da. PlayStation 5, 4, Xbox Series, One eta Switchen jolastu beharko da. Biluda garatzaile galiziarrak uste dela, kalaratu ban jokue, baina gero eneko osaba basaliek euskeratu bana. Izango da lehenengo jolas euskeraz guztia dagona plataforma guztietan egongo dena? Uste du baiet, ez? Baiet, esango nuke, baina... Asko merezi du, hau beste retro lasterketa joku bat da, oso arkadie, ralizena. Eta, izan, gure gamer galatan, nahiko gatzadala komente birra bai, orduan igual, txiko txikizen entzat apurete komplikau izaten da, baina merezi du, holako erreza eta komplikauen artien ibiltzen da, eta merezi du probetik, bintzet. Eurrengo dugu, ikusten dozu moduen euskeratutako joku pide dekoguz. Hertiers Were My Light, novela bizuala, oin 2016 kaleratu zala berez, baina oin Pasajón Gamesek euskeratu ingo deu, eta iraiako 28 zen estreneko da Steamen, bertzinio eraberritu beti izango da. Ez da honek Pasajonekoak itzultzen da lehenengo novela bizuala, oin ie batzuk amaiera tragikoen antxokia euskeratu bian, eta hau da garatzaile barrenena, Nami deitzen da estatu batuar bat. Orduan, barriro testu piloa, erabaki piloa, eta nahiko historio politxe eta atsegin emoten da ben joku edekogu. Eta bukatzeko azkenengoa izango da, 2023ko euskerazko, betxet bai estatu dekogun lehenengo jokue, Basureros Invasion deitzuko da, Espainiarre garatzaile batek eginiko izango da, eta egizan, ez dakigu oso ziur nok euskeratu da ben, ustot bere lagun beti zen dela, baina, euskeraz kaleratuko dela dakigu, PC-en momentuz. Olako Megaman estiloko retro joku beda. Kuriosoa da, Espainiatik, hainbat zeak, balore hori matea, Espainia bertan dauden hizkuntz gutxituen artean zeitea. Aukera hori matea, itzulpena egiteko. Eta gaina itzulpena egiteko, ez bakarrik aukera eman, baizik eta zuzenean ateratzeko itzulita. Hori askotan ikusi dugu, laguneri eta holan eniko enkargo dizela, orduan imagineta bat, ez da gitz, lagun katalan bat, euskaldun bet, edo dana dalako agaz, izango txela, ikusten hau joku hau etxen zabizela, nik itzuliko notxun, eta segaitxik ez da, oza, hor dugu. Hori. Segaitxik ez dugu eskainiko hizkuntza gaizaten. Aipatu dugu zendanak Gamerantxako webunin dauz, ja estreneta dauzenak gure euskerazko jokuen zerrendan topeko duzu ez, bestiek albiztin hartin egongo dite, orduen, baten batek zuen arretie erakartzi lortu badauen, bertan topeko zuez. Eta pila bat, Aurten urtea rekorra, baina erraz gainera. Toñuko gehiago datoz, osake... Hori da. Adio erregaz. azte hontako analizira pasatuko gea? Bai, eurrera, ingo dugu. Bai. Analizia. Lehen urte hurren bateri buruz zein dugu berba, Assassin's Creeden 15. urte hurrena, baina, hain beste bategaz jarraitzuko dugu, ze Electronic Artsen eta bideojokuen munduko sagariko ospetsunetako batek 20 urte bete deuz. Battlefielderi buruz gabiz, DICE dizte eta Electronic Artsen saga ospetsu hau, tiroa saga ospetsu hau. Eta, irailaren 10 ospatu ban urte hurren berezi ze, eta, esan behar dugu, 20 urteko ibilbide luzien joku piloa jaso duguz, batzuko biek, beste txarroek, horren errepasatxu... Nere saga favoritoana da, beraz, ez naiz objektiboa izango. Zure joku favoritoak eta joku gutxien gustatzen jatzunak, saga favoritoa da. Joku favoritoa. Horregatik esaten dut. Dare, gehien gustatzen jatzunak eta gutxien gustatzen jatzunak. Gutxien az dakit, baina kabreo gehiena eman ditenetakoa da. Izan da...
montaña rusa bat bezala, jolas hau. Hori, nahi baduzun hortik hasiko gara, igual, ez dakit lehenengo Mhm. jokutik hasi bazinen, Bai. 1952tik. Bai, 1952 hasi nintzen, garai hartan ez nintzen ibili onlinean, ze garo onlinea, online hiltzean ere buruan etzan pasatzen, existitzen zanik ere, hori. Baina, bueno, kanpaina nahiko berezia zaukan, ze garai arte kanpainak zian, Call of Duty, Medal of Honor, hauek oso linealak zianak. Eta Battlefieldek atera zuen berezitasuna izan zen, multiplayer bat bezala zala kanpaina. Hau da, mapa irekiak zian, eta inteligentzia artifizialakin batera jokatzen zenun. Hau da, beste jokalari batzu ikusten zen eta inteligentzia artifiziala manejatzen zituen. Eta gero, baita ere berritasun handia izan zen, mapan ibili zitzaizkela infanteria bezala, tankeetan, hegazkinetan, barkuetan, eta urpekariak ez dakiz ez ote zituzten sartu DLC batean. Bai, DLC baten, ez da? Orduan, karo, ordura arte ikusita etzen zerbait zan, benetago bataia baten bezala, ez? Mapa oso handia zian, garai hartarako, eta ibilgailua zauden, eta gerra baten bezala sentitzen zinean, egia da horrekoan probatu nula, justu urrengo gunean, 1952, eta, bueno, inteligentzia artifiziala oso txarra da. Baina, bueno, a ber. Normala da, bai, olako mapa handizetan eta, ez da, eta 20 urtetan teknika gazku mejoratu dira, osea, logikoa da. Baina jolasa oso divertido izaten jarritzen du alde hortatik. Eta gero gehiago zezan, nik ustet, bueno, gero jolas pila etorri zean, 1952, gero Battlefield B, Vietnam izan ari nagoen, ni horretara bilintzela ordu askotan, horre nire ziberlekutako lehenengo jokuek izan ziren, bai 1952 eta Vietnam. Eta akordo politxe dekote, Vietnam gogoratzeot, hasik iran idatela horren beste guztetan, ze mapa txikiz hauek ziren, alderatuta horrekoagaz, ez ziren hegazkin handizek egoten, nire hori zala gehizen guzti datena, ez? Lagun pilo bat egaz igon egazkinera. Lagunekin hiru alzirela egon berez, baina gero egoetan jartzen ginen bestiok eta holantxe biltzen ginen. Baina hori faltan botaten eman Vietnamen, ze horren ordez jarri bizan helikopteroak, ez? Eta azkeran kosteu, baina gero pila guztetan amaitzu daten. Hori ez da mapa txikiz hauek apurrete kontenido txo hauek ez, baina eduki aldetik hobeto, zatan hobetu bien. Joku bardin izan baina eta hobetute ustendik. Eta gero, bueno, etorri zian, Vietnam, Battlefield B, eta gero Bad Company-ak hasi zian ustet. Bad Company nahiko, bueno, lehena bentsat izan zen oso ezberdina, ze ja ordunarteko serie hori ez zaukaten, oso, bueno, zean ez, kanpainatik oso desenfrenatua zen, oso parre, txorakeri asko, baina oso jolasona zen. Eta ez dakit, ez da ziur, baina esan nuke hori izan zala Battlefield Bad Company bat izan zala Frostbite lehenengo motor grafikoa erabiltzen hasi zena, eta batipat jendea harritu zana zen destrukzioatik, ez? Eta Battlefield horretik hasi zan egiten famatua. Bai. Bai, hori aparte joa. Bai, antzeko, ez, jokarretasun aldetik baitinameka garriñeikoz. Bai, mekanika berdina da, baina ez da konsideratzen Battlefield barruan da honik. Ze, azken finean Battlefield dia Battlefield izena bera damakitena. Bai, berez berdina da, spin-off baten moduen aldartun edo, baina bai. Eta, bueno, gero ateraztu zituzten Battlefield 3, segurazki famatuena, Battlefield guztien artean. Ez dut nahi jakin zenbat ordu dauzkaten jolas hortan sartuta, baina, bueno. Eta, bueno, gero Battlefield Heroes, debaldekoa, Battlefield Play for Free, baita ere debaldekoa. Konsoletan da 53 bai. Bai, 53 izan zan remake bat, zeana. Hiru mapa edo lau mapa zauzkan 52anak. Konsolan horrez sartu nituen orduak. Eta, bueno, gero Battlefield Bad Company B, gero laua atera zuten,
Eta gero, lauare izan zen bastante, nik uste, destrukzioan inguruan laua izan zela kulmena. Osea, hortik aurrera... Baina, jokar desonadotik bai, ez bakarrik deklebea hasi duzula. Hori da, osea, maitatuena edo laugarrena izango da, esan lehike, ez, segurunik. 3 eta 4 artean egongo da, zeurazki. Lauak zaukan eduki pila bat. Osea, lauak zaukan kasi lehenengo DLC-an, eta denbora gutxira atera zen, lehenengo DLC-a, kasi Battlefield azkena atera dan, hasierako mapa guztiak gainbete. Orduan. Eta gero gana DLC pila okutxe maz, laugarrenak, ez da? Gogoratxe dut, atara bizela, pasada bat. Eta, bai, barbaridade izan zen eduki aldetik ze bat egon zen. Eta oso divertigarria zen, multiplayerna zaukan, ondo funtzionatzen zuen. Bueno, arazoa gen ateratzean, ze gaur egun jolas bat ateratzea arazorik gabe raro bat dana da. Baina, jolas divertigarria zen oso, multiplayerrak ondo funtzionatzen zuen, eta esan dugu zela, hortik aurrera izan deklebea zagarena nere ustez. Hardline atera zuten, ez da jolas txarra berez, baina Battlefield beti gerrak izan badira, ejertzitoen arteko gerrak. Hardline derrepente zen poliziak eta lapurrak alako zat. Eta jende askori etzitzeion gustatu, ni barne, Battlefield izena jartzea. Nei arazorik genaugan eak jolas hori ateratzea, Frostbite motorra erabiltzea, eta gauza asko aprotsatzea Battlefieldetik, baina ez nuen ulertu, bueno, ez dut esango kontra negola zea, baina ez nuen ulertu Battlefield izena jartzea. Bueno, ulertu inun izena aprobetsatuz gehiago saltzeko, baina, bueno. Eta gero Hardline eta ero etorri zan Battlefield bat, gogoratzen naiz E3an atera zutenean lehen mundu gerran izango zela, bueno, ia zerua erori izan, jendea izugarrizko kabreoakin, ze gerra zen hori, ino importatzitzeion gerra bat zala, eta zea. Bueno, jolas atera zuten eta marabia bazan. Ambientaziotik zeurazki inoiz atera den Battlefield honena. Osea, jolas bada oso iluna da, artistikoki oso ondo inda dago, benetan gerra bat bezala erakustizu, lokatza, zua, sufrimendua, iluntasuna, hori transmititzen dizu. Onlineare oso divertitua zaukan, eta kanpainaren nahiko buelta bat eman zioten. Kanpaina lineal bat egin beharrean, historia bakarra, egiten zituzten, gerran zeharre honiko historia txikia. Hori da. Eta... Hau da nasan da oso ilun ezala eta, benetan, zaztot inoz astuko, eiruen aurkeztu bienien, multijokalari olako partida erroldoi bet, jente ospetsue hartun, Snoop Dogg eta olako jente. Osa, hor, apurtu bien guztiz, ez, erakutsi gure bien ideia hori, neba da. Hori ikustekoa da, benetan, gauzazkoa egazaten, baina YouTubeen jarri Battlefield baten aurkezpena eirukoa, eta Snoop Dogg, bueno, famatuak inbitatu zituzten, gonbidatu, eta Snoop Dogg nola daun pantaiaten aurrean, eta porro bat erretzen nahi da. Bai. Eta ez dakina zerra idan egiten. Mandoak indabil, esker eta eskuira behira, eta dabol galdu egin da. Baina, bueno, jendea fa. Bai, ibiltzen da Twitchen da holan, ez da? Bueno, nik entzun dut, Snoop Doggek Twitchetik da emititzen dunean, daukala tipoa kontratatuta jokatzeko, eta bero alboan egoten dela, beha egiten bezala, eta hitz egiten. Ez dut ikusi inoz, baina bat matematikoa gabazoan itzen dabela piztute zuzenekoa galako nematiku zientez, baina. Eta, bueno, Battlefield bat, hori izan zen uarte bat, deklebean, gero Battlefield bosta anuntziatu zuten, eta ja trailerretik moskeatzen hasi ginen asko, ze bihar mundu gerran kokatzen zen, eta jendea alako protesi erdi ziberpunkin gehiago enkajatuko luken dena zauzkaten, jendeak kejatu zen emakumeatik, baina, bueno, joraz horren problematzen emakumea zaudela, nire ustez. Zan jolas bat etzana sentitzen bigarren mundu gerra, gauza guztiak gaztu zitzaizkien, ez dakit Normandia oso klasikoa da bigarren mundu gerran, ez zuten jarri, edo Stalingrado, edo... Bai, ez da zerraro, hori, saldo zuen jolako bigarren mundu gerra alternatibo bat, beste guztatxuka saldo zuen hori, baina aldatik diretzen bien ez,
alderdi historiko horretara, ez, zentsu batien, eta gero beste estetika hori ikusten duen. Askotan ez bila aipatu bez, eitzen, oza, arraro bazan. Azken Eta, finean claro, pentsatu behar dugu, guk, bueno, Battlefield zaleok, lehenengo Battlefieldetik, bigarren mundu gerrakorik etzala atera. Eta gamazkin gula, 15 urte zai bigarren mundu gerrako bat ateratzeko berriz. Eta anuntziaztu zutenean hasieran, bueno, lehenengo esan zuten bigarren mundu gerrakoa izango zela. Eta, bueno, ni bentzat negon, lainotan, hau da, jaipeada bat naukan, bizian ez dakit inoiz izan duan olako jaipeadarik. Eta atera zutenean trailerura, baina kabre bat harrapatu nuen, inkrela. Eta ero jolaz atera zenean, bai, hau da, zenbait gauza mekanika ondo ite zitudun, rendimendu aldetik etzabien geizki, baina etzan sentitzen bigarren mundu gerrako epika hori zaukala, esan detena, Normandia, Stalingrado, gero Iwo Jima eta atera zituzten, baina, bueno, horiek faltazian danera. Eta ez zuen ematen Battlefield 1942an remake'a edo esan dezakegun horren buelta, hasieratako buelta bat zanik. Eta, bueno, gero proiektuak bastante frrakasua izan zen. Hasieraten anuntziatuta zegoen ekialdeko frontea sartuko zutela, oda Sovietar Batasuna eta gero ez zuten sartu, abandonatu intzuten jolasa eta hor geratu zen. Nik uste komunikazio aldetik, marketing aldetik ere ez zirela egokibili, ze jendeak kejatzen izanean, uste Patrick Sutherland zala, atera zala, esanez, ez zue gustatzen, ez erosi eta joditu zaituzte, bueno, joditu, olatzun zan, baina hori ulertzera emanez, eta hori zinduen, horrelako saga bat egin. Eta gero uste barkamen askatu zutela, eta zera, baina. Eta, bueno, Battlefield bosta, eta, bueno, dano pentsatzen Battlefield bostak izan dan frakasoa eta gero, ikasiko dute, EA da, bere frankiziarik importantenetakoa da, FIFArekin batera, eta gainera baita Battlefield bostan, eta gero Battlefront 2 atera zuten, baita kriston polemika izan zuna, eta zera, eta esaten eginen danok, ezke ezin dute, ez da posible, hauta gero geskitea, ondo egin behar du, bai, ala bai. Eta 1942 aurkezten dute, trailerra, etorkizun hurbilean, eta, bueno, jendea jaipeatzen hasita, nahi ez zaiten gustatu trailerra, baina, bueno, igual baita ere zahartzen nahi, eta trailerra gutxiago jaipeatzen haute. Ja, bueno, horren girotzi ez, edo zehaz modekien, ja, ez dauz guri zuzen dut azken batien. Bai, eta, baina, bueno, jolas hona izan ziteken, ez? Eta ateratzen da, eta desastre absolutua da, errendimentuz geizki doa, armak geizki sentitzen dira, netcode ikusieten lotzarrik erik handienetako ere bada, jolazta ez dago balantzeatuta, maparik ez daude, bueno, inok ez du lertzen nola dan posible daizek olako berak ematea, zen naiz eta Battlefield bosta, nola esango nuke, edukiz edo geizki edo, bueno, ulertzen da, jolaz bat egin da dago, baina Battlefield 2042an, eta baina, bueno, gero ulertu zen, ez? Jende veteranoak aterazian, hasi berri pila sartu zituzten, eta gestio txarra izan zen, pertsonal aldetik gestio txarra. Eta jarraitzen dugu izaten, ez? Ez da berreskuratu azken batien, ez? Oinoko... Ari dira, baina ez zinean nahi dira. Lehen osan detena, ez? Cyberpunkena jolaz bat geski jaiotzen danean, horrei buelta matea oso zaila ia zinezkoa da. Eta daizek ez dauka almen hori. Orain kontratatu dituzte urrungo jolazetarako, esan dezakegu, industriako pertsonalik importantenetakoak, Marcus Leto, gero bestea nola da? Bueno, oso jende importante hartute, Haloren egitako bat, hori kanpaina egiteko, beste bat, ez naizena gogoratzen zein multiplayerretan baita ere exitu absoluta izan duna, hau da, ematen du ja hurrengorako ea eskarmentatu dala eta konponduko dula, o bentsat ez du lautziko. Nei bildurra ematen. Hori zaten genuen bai aurreko gaitxik, ez? Bai, aia egizetan. Nik ala espero dut, baina, bueno, nire ustez sorpresa hon bat izango litzake,
nire ustez saga hau hilda, zoritxarrez. Eta beira, gero jolasona suertatzen bada, beira, sorpresa hori beti hartzen duzu, baina... Bueno, baina, ean saga asko gaitxik izan leke be, bai, azken batien. Bueno. Apurut, Earen memea hori da, saga guztiak Bai. hilite ditula. hori da. Bai, Hmm. hori. Bale, hori, saioari ja bukari emongo dutxago. Lehenengo, 3. denboraldiko lehenengo saio hau izen da, orduen, espero dugu Bantxuliok gustara egon izena. Eta hori, esan dugu moduen, hemendik aurrera astero ingo dugu, ostegunetan Twitchen eta asteartietan FMien, naiz erratizen bidez. Orduen, hori, eskerrik asko berton gu gazagotiarren, eta hurrengora arte. Onde bili. Hori da. Agur. Agur.